conversaremos, Sear. Kaixo eta onge torri zarean zearen bideo berri honetara, nina gozen dino naiz, eta momentu honetan dudel berria erakutsiko dizuegu. Gaur, maiatzaren 23an, Google dudel berri bat jarri du, konkretuki dudelau sintetizadorearen sortzailearen omenaldirako da, Robert Moog deitu zena, eta duela 68 urte jaio zela, gero inbentzioa aurrerago izan zen. Doodle hau doodle interaktibo bat da, beste batzuk egon diren bezala, adibidez Pac-Manena, famandia izan zuena, hobeto esan da, eta doodle hau piano bat da, hemen ikusa dugu piano hori, zaguarekin jo alduguna, eta baita ere teklatuaren teklekin, konkretuki teklatuaren zenbakiekin, ez zenbaki laukiekin baizik eta baizik eta lerroan dauden zenbakiak. Orduan, zaituko naiz, bata bila, zenbakiak jotzen baditugu, hori ikusi eta entzuna dugu. Gainera, doodle hau gauza batzuk aldatu aldiogu, opzio batzuk ditu, ez dakit oso ondo nora manaiatzen diren, baina mezkla osciladoreak, filtroak eta envelope, ere ez dakit dana zer den. Bueno, ezken ni ez dakit musika badakizuet, baina musika egiten, baina bueno, divertigarria da, eta zerbait jodezakago. Horrela oso gaizki jota. Gainera, doodle hau gure komposizioak grabatzea ahaltzen du. Horrela joa dugu zerbait, adibidez ba. Eta komposizio hau entzuna aldugu. Eta gainera esteka bat ematen digu doodle hau gure grabazioa ikusteko eta berriz entzuteko. Gainera ere Google Plusari gehi bat esan aldiogu, eta azkenik hor klikatu aldugu Robert Moogi buruz gehiago jakiteko. Eta onaino zarean zearen bideo hau, eskerrik asko ikusteagatik, eta horrengo arte.